Miñan. Lehen partea. 18. atala. 3 aldiz deitu nuen amak emandako zenbakira eta ez zuen inork erantzun. 4. bai. Alo? Esan zuen zahar batek. Nik, ala zan? Galdetu nuen. Eta ahots zarrak, zaude? Erantzun zidan. Oihuka hasi zen. Ala zan balde? Ala zan balde? Handi gutxira berak hartu zuen telefonoa. Hitz egiten hasi ginenean aurra negarrez hasi zen. Miñan, zeren bila joan zara Libiara, galdetu nion. Miñan hitzak pularrez anaia edo arreba txikia esan nahi du. Aurride gazteagoari esaten zaio. Erantzun zidan Europara iritsi nahi zuela. Eta Europara joan zaitezke niri ezer esplikatu gabe? Barkatzeko erantzun zidan. Lagundu egin nahi zidala, baina etzekiela nola. Miñan, jainkoak bakarrik lagun gaitzake, ez beste inork. Badakit, esan zidan, eta luze hitz egin zuen. Gauza bakarra eskatzen dizut koto, ez ahaztu ama, ez pentsatu beste ezertan, ez pentsatu nola aldegin dudan etxetik, ez pentsatu nola utzi dudan eskola. Nik laguntzeko bide bat hartu nahi nuen, gure atzean ez dagoelako etorkizunik, begiratu dut eta ez dago. Badakit Miñan, erantzunion, hori dena badakit. Laster, telefonoaren kreditua agortzen hasi zen, eta non zegoen galdetu nion. Erantzun zidan Zabratan zegoela. Baba Hasan izeneko errefuxiatu eremu handi batean, itsasoa zeharkatzeko aukera baten zain. Kontu zibili Miñan, erregutu nion. Baietz esan zidan, kontu zibiliko zela. Hitz ematen zidala. Handik 3 edo 4 egunera abiatu nintzen beraren bila. Konakritik Sigirira zijoan minibus batean. 10:00 ziren.